Zatozta ikusi, behin gastatzean arkatza, nahi baduzu ondo pasa. hauxe da gure jolasa. Ikusi makusi, ikusi makusi zer ikusi. Ikusten, ikusten, ikusten. Hemengo lagunek edo ezagunek, nola jostarazten zaituzten. Gauza bat azten dena urekin. Urrunu nahi urdai bai, ura zupai jakin. Egon ostean parkean, Egon gelako partean, gozamena den artean. Jolastu